Kaixo Atzai, Kaixo Eugeni, zer moduz? ongi. Bueno, lehenik eta mila esker zuretzeko honetara ekartzeagatik. Mila esker zuri kontaktatzeagatik. Sekolako ilusioa egin zidan berezkoa esan zenidanean. Bai, nire ilusioa egin zidan, Bai. nirekin akordatu izatea. Atzai zidauzgoa zehara esan duzu Iruña ondoko egibatekoa. Baina Gasteizera juntzinen magisteritza ikastera ez? Bai, Gasteizera joan nintzen, 2015 garren urtean. Banuen aukera ere bai Iruñean ikasteko, baina Gasteizera egin nuen, ze nola herritik mugitu barri nintzen bai ala bai erabaki nuen Gasteizera joatea. Zergatik magisteritza? Eukin nituen zalantza pilo bat, bere garaian. Argi neukan irakasle izan nahi nuela, hasiera batean euskara irakasle izan nahi nuen, baina ez neukan argi ze bide hartu horretarako. Euskal filologia egin eta irakasle izan DBH-en edo bigarren hezkuntzan edo magisteritza egin eta lehen hezkuntzan, eta azkenen erabaki nuen txikitxoekin egotea. Zer eman dezu magisteritza edo, zer deskubritu zenuen karreran? Bai, ez dakit, nik beti esaten dut oso polita dela, ez? Zerbait irakastea, ez? Norbaiti zerbait irakastea, eta ere gehiago irakurtzen irakastea edo idazten irakastea, eta beti iruditu zait norbaitek erakusten aldizun gauzarik politena nolabait. Orduan, abien, magisteritzan besteak beste ez, hori deskubritu nuen, ze polita den edo ze mundua den irakaskuntzaren mundua. Agotu eman hori umeekin erakutsi jaso, ez? Bai, oso ongi esan duzu, ez? Hartu emana da, azkenean, ez da bakarrik irakastea, baizik eta ikastea ere, orduan, askotan badirudi irakasleok ikasten dugula irakatsi baino gehiago, eta hori umeekin oso polita da, ze asko ikasten da, beste ikuspegi bat daukate beraiek, eta askotan badugu zer ikasi beraien handik egia esan. Urte pasatzen duen beta, baina laugarren urtean etorriko zan gradua mailegako lana, ez? Bai, eta gogoz gainera. Bai, gustora egoten zara unibertsitatea, baina, klaro, laugarren maila beti hartzen duzu gogoz, eta gradua mailerako lana ere nahiko gogoz hartu nuen, besteak beste ja nahiko argi neukalako ikerketa egin nahi nuela, eta pixkat ere hortik bideratu nuen TFGA, edo gradua mailerako lana, eta bai, niretzat, jendeak esaten du nahiko gogorra izaten dela, eta nik nahiko disfrutatu nuen gradua mailerako lana egia esan. Zertan oinarritu zinez? Egin nuen errebisio bibliografiko bat. Eta oso lotuta gainera orain doktoretza tesian egiten ari naizenarekin, eta zentratu nintzen, pixkat lehen komentatu dudan hortan. Etortzen hitz egiten aritu behar. Bai, hori da, pixka bat hori hizkuntzak irakastearen munduan, horretan pixka bat egin nuen alako errebisio bibliografiko bat deitzen dena, ez? Pixka bat ikerketa asko bildu horren inguruan eta alako lan bat osatu. Bego, maistera, zen maistera aukeratu zenuen. Bai, hor aukeratu nuen hemen Donostin, Gasteiztik mugitu nintzen Donostira, eta aukeratu nuen eleaniztasuna eta hezkuntza masterra. Hemen Donostin egiten dena, gure fakultatean, eta horrek eman zidan pixka sarbidea ikerkuntzara. Bai. Eta maisterak ere badauka maister amaierako lana. Bai, badauka, eta, TFGA baino pixkat komplexuagoa, lan gehiago eskatzen duena. Gainera rapatu ninduen hor tartean konfinamendua, orduan are erronka handiagoa izan zen, baina, bideratu nuen, eta egia esan, TFGarekin oso lotuta zegoen gai baten inguruan ere. TFGA
aprobetxatu zenu mastera mailerako lanean. Pixkat birziklatu nuen, horrek asko errazten du bai. Eta ze ondorio atera zenuen oraingoak. Bueno, horri bile nintzen, esan bezala, hizkuntzak irakasten, eta nola irakasten eta ikasten diren, eta hor, atera nuen ondorioetako bat zen, Euskararen irakaskuntzan badaudela alderdi asko betzeko. Eta askotan ez diegula behar bezain atentzio ematen edo. Eta horri identifikatu nituen alderdi batzuk, eta zaindu beharreko alako esparru batzuk edo. Eta, bueno, bai, baliagarri izan zen egia esan. Horai, doktoretza egiten ari zara, baina la pregunta del millón. A ver. Zergatik erabaki duzu doktoretezia egitea? Niri beti iruditu zait apasionantea, ez? Karrerako bigarren urtetik esango nuke, edo ez dakit, bigarren edo hirugarren urtetik apasionantea egite zitzaidan, nolabait, izatea oso aditua gai batean, ez? Iruditzen zitzaidan, ez dakit, pasio eukitzea gai baten inguruan eta horretaz asko jakitea, zerbait erakargarria egiten zitzaidan, ez? Eta iruditzen zitzaidan, naizta doktoretza ez izan modu bakarra, hori lortzeko, hori jende asko egiten ez duena doktoretza eta aditua da, iruditzen zitzaidan oso bide, ez dakit, erakargarria hori lortzeko nolabait. Eta, bueno, egia da, ez? Hala da, gogorra da, baina hala da, ez? Aditua bihurtzen zara gai batean, eta bueno, eta gainera, bide ematen dizu irakasle izateko, bazela nire hasierako helburu hori. Baina, unibertsitatean. Unibertsitatean, beste mundu bat, ez? Konparatuta magisteritzarekin. Zemuzkoa izaten ari da esperientzia. Oso esperientzia polita, bai? Nire kasuan gainera esango nuke irakaskuntza dela unibertsitatean gehien gustatzen zaidana, ez? Zer jendearekin zaude, jendearen handik asko ikasten duzu, eta kuriosoa ere izaten ari da, porque, claro, lehen hitz egiten genuen, ez da, gaztea naiz orain, eta tokatzen ari zait, bueno, gero ez da gutxiago, baina bereziki lehenengo urtean nire adineko jendeari irakastea, ez? Orduan, batzuk ezagunak ziren lehenagotik, hori adinekoak, zu izan zitezke, ez? Nire ikaslea, eta adinekoa gara, ez? Orduan, ez dakit, kuriosoa eta interesgarria aldi berean. Egun gorten nire irakaslea zean. Ez dugu deskartatuko, ze... Gustatuko duzellake nire. Ea, igual, bai. Ze espero duzu inoiz eta jakiten baino doktoretza egin eta bego. Zer espero dudan, nahiko nuke unibertsitatean irakasle izatea, eta, bueno, sistema dela eta aldi berean ikertu beharra dago, zerbait derrigorrezko zerbait da, eta bueno, hala izan behar da. Baina nahiko nuke hemen geratu, ez dakit aukerarik egongo den, hori ere sorte kontua ere bada askotan, baina, bueno, nahiko nuke hemen geratu irakasle moduan, bai. Zegin dugun pixkat zure ibilbideaz, ikasteko ibilbideaz, ze musika entzuten duzu? Bueno, ni nahiko anitza naiz zentzu hortan, denetarik entzuten dut egia esan, baina pixka bat hemengo taldei erreparatuta edo, azken aldian pilo bat entzuten ari naiz J. Martina, Merina Gris, Tok, ere bai, Tok asko gustatzen zait. Ez dakit, esango nuke estilo asko eta oso ezberdinak, bai. Eta saiatzen ez gainera kontzertutara joaten aldudanetan. Polita da. Bai, polita da. Parrandetan niretzat politena kontzertutara joaten. Grabaketak 8 minutu ingugu begatzen direla esango dugu azkar zentzu izan daitezke zure kezkak mundu honetan zer kentzen zu loa. Zer kentzen didan loa, ez da, galdera erresa, Zer kentzen didan loa.
Ba, bueno, beti zerbait ez, eta beti bizi izan dudana lehen pertsonan edo azalean izan da injustiziaren asuntoa, ez? Nola mundu hontan bagauden edo badauden batzuk beti besteak baino okerrago dauden, eta gainera badagoen halako txiringito edo sistema oso bat pentsatuta eta ongi errotua hori horrela izan dadin. Eta esango nuke hori dela loa gehien kentzen didana, eta jakina hortik datozen adar guztiak, ez? Justizia guztiak, Bai. eta txapalkuntza guztiak, eta barrez, ez da posible, ba, adibidez bat aipatzearren, ba, mundu hontan jende askok ez eukitzea etxe bat, adibidez, edo ez eukitzea eskubidea ez dakit zertarako, ez? Ukrainiakoa, adibidez. Bai, bueno, Ukraina izan daiteke azken aldian ikusi dugun adibidetako bat, bai, eta hori bezala beste asko, ez? Ez gustatzen nolabait egitea ez dakit, Balantza. ez balantza, baino halako konparaketa bat zein dagoen okerrago eta zein ez, ez? Ez gustatzen esatea, beti egongo da, ez? Norbait okerrago dagoena, baino ez da hori asuntoa, baizik eta guztiei aukera berdintasuna ematea. Hori ere ezeketaren parte da. Bai, hor badugu zer esana ez hitzaiok, ez? Baino iruditzen zait ere askotan gehiegi jartzen dela ez hitzaiengan, nolabait salbatzaileak esango bagina edo balira, ez? Irakasleak, eta bai, jakina, hezkuntzak badu zeregina eta baditu bere erronkak, baino bueno, askoz ere zabalagoa da nik uste problematika, eta hor denok egin behar dugu norabide berean arraun. Abezai, zer zen politerakan tipo hona. Atzai, mila esker momentu hau oparitzea. Mi esker zuri. Zure bulegoa erakusteagatik eta egongo gara. Egongo gara, bai? Beti ongi etorri. Bilaleko diego agur bat gure ikuslei. Venga, agur!